Hemen txego dugu, eta margarren hasieran, hasi da dagoeneko, eta mikroa itzaiten nuela, inoiz konturatu eta berriro hasi desbagatzen. Esan dudan moduan, 1.000 puntu egin ditugu dagoeneko, eta orain estrategia aldaketa burutzeko ordua iritsi da. Bakar! Oiek eta, oiek kiebroa, taka, venga. Eta nola egingo dugun ba. Orain arte egiten eginen estrategiarekin 30. ronda iritsi gara, baina pixat mantxoa denez, zombi guztiak atera egoten gara, eta kasu honetan, oendik batzuk falta direnez, uepa. Aditugun ongien bilduko ditugu, alegia denak oso juntu etortzea, eta egingo duguna da hementxe, estrategiaren trampa erabiliko dugu. Hasi dido trampa, kanpora guaz, eta barrera guaz, eta trampa. Horregatik esan dudat, leheno, ala, venga, oidek lagazo. Horregatik esan dut leheno puntuak behar ditula, eta horregatik behar ditugu puntuak. Hortxe. Eta trampan martxan dagoen bitartean zombiak hiltzen jarraituko dugu tomajokarekin, eta Baspare... ¡Te has caído de culo! Sí. Acabáis de saltar en pedazos y nadie va a recomponeros. Eta mentxe, trampa berriro aktibatu arte, lasai ibiliko gara, baka, Trampa berriz aktibatuta dagoenez, zombiak hiltzen utziko dugu, zombi guztiak batuko ditugu, galdugun elkartuen izan... ¡No os voy a dejar acercaros, monstruos! Josus, que pesados. Venga. Kasu honetan erendikan aurretik handotozte, beraz, biltzen jarraituko dugu. Estrategia oso segurora da, baina, bueno, ronda altuta iristeko. Lasai, ningo presi gabe. Hortxe. Hementxe, kiebro batzuk egin. Hemendik sartuko gara. Atera gira denak. Eta bueltardi. ¿Alguien sabe? Eta egurre. Venga. Hija. Nik estrategia bera bilita iritsi nintzen, horren aldiz jolazten nintzela serio modu dela berregeita markanen errondara eta aspertuta suiziatu egiritzen. Hemen ez dago inungo erretorik, denbora bakarrik behar da, inungo failik eta egitea zaila da. Beraz, egurre, a ver, taska! Eta, oso garrantzitsua gastatzen ditugun puntuak berreskuratea. Kasu honetan, bombazo! Boom! ¡De puta madre! ¡Justo lo que necesitaba! Hoxe, tagaxe, ikusi duzu bezala. Errondak, 5 minutu iraude ditu, hemen, 30 erronda honek. Misionak ez dakeiako erango bait digu eta... Vamos a tapiar esta mierda. Estamos. Venga. Lehen esan dudan mozola, beti eskuan azilkata dugula, inungo failik egiten baldin badugu eta itxita geritzen baldin bagara, ateratzeko modu da, baita ere elektrik txerria. Oide kosti festile. Hola. Bai! Hortxe! Jaja! Toainze! Pretendo largarme de esta maldita roca. Bai. Oain humore pixatekin, con 2 cojones. Beraina.
Venga, ari. Animo. Berriro ere dena hartu behar dugu. Bada, fail. Bez? Hori gertatzek. Zu normalan nahi tenio betzatik. Hija. Ez da biderik. Deja un regusto asqueroso. Bufa. Titana hartu arte las bildurra. Uf. Bufa. ¡Venga! Bueno, ya que hemos dicho de qué. Ni siquiera recuerdo la última vez que vi ahora. Esto no va a terminar bien, creedme. ¡Bye! Ufa. Venga, venga. ¡Joder! Ánimo, chaval. ¿Dónde coño está todo el mundo? Me he metido en un buen pollón. Ay, en un buen pollón. Han ardido como si fuera el 4 de julio. ¡Ah! Talaxe! Bauaren egitatik. Earki, bueno ba. Urrengo batean izango da, gerarte. Bai, aliada.